Argazki bati begiratzen diogunean, ez dugu subjektu bat bakarrik ikusten, erabaki bat ikusten dugu. Argazkian zer sartu eta zerrez aukeratu behar da, eta baita ez dena zer ikuspuntutatik atzeman ere. Laukiratzea eta angeluazioa ikusmintzailaren funtsezko tresnak dira. Laukiratzeak irudian jasoko den errealitate zatia zehazten du. Laukiratzen dugun bakoitzean, esanahia eraikitzen ari gara. Subjektutik zer distantziara gauden, plano mota bat edo beste bat erabiliko dugu. Plano orokor handiak espazio zabalak erakusteko erabiltzen dira. Ingurunea subjektua baino garrantzitsuagoa denean. Ekintza bat testu inguru handi batean kokatzeko, paisaia batean, hiri batean, pertsona talde batean, eta eskala edo bakardadea transmititzeko erabiltzen da. Plano orokorrarekin, oraindik ingurune erakusten da, baina subjektua identifikagarria da eta indar bisual handiagoa dauka. Plano ertainean, subjektua gutxi gora bera gerritik gora agertzen da, eta irudia eta ondoa orekatuta egoten dira. Asko erabiltzen da erretratuetan eta elkarrizketetan. Lehen planoak subjektuaren aurpegia edo zati esanguratsuren bat erakusten du, eta espresioa eta karga emozionala areagotzen ditu. Azkenik, xehetasun planoak atal bat bereizten du eta arreta osoa elementu horretara zuzentzen du. Adibidez eskuak, objektu bat, testura bat. Distantzia kontuan hartzeaz gain, laukiratzea konposizio arau batzuetan oinarritzen da. Adibidez, 3R'nen arauan. Argazkia irudizko laukisare batean antolatzen duena oreka bisuala lortzeko. Edo espazio negatiboaren arauan. Subjektua nabarmentzen duena haren inguruan eremu hutsak jarrita. Bigarren erabaki handia angeluazioa da. Hau da, argazki kamera subjektuarekiko non jarriko dugun. Angelu arruntean, kamera begien altueran jartzen da, egonkortasuna eta naturaltasuna transmititzeko. Angelu pikatuan, kamera goiti behera begira jartzen da, hauskortasuna eta gutxiagotasuna adierazteko. Angelu kontrapikatuan, kamera behetik gora begira jartzen da, indarra, boterea edo dramatismoa nabarmentzeko. Muturrekoagoak diren angeluazioak ere badaude, ala nola zenitala. Kamera erabat vertikalean jartzean datza, subjektuaren gainean, konposizio grafikoagoak sortzeko. Beste adibide bat, nadir angelua da, eta kamera subjektuaren azpian jartzean datza, perspektiba hunkigarriak eta ezoikoak sortzeko. Plano mota eta angeluazioa kombinatuz gero, adierazpen aukerak ugaritu egiten dira. Ez dute gauza bera komunikatzen, angelu zenitalean dagoen plano orokor handi batek eta angelu kontrapikatuan dagoen lehen plano batek. Erabaki bakoitzak ikuslearen interpretazioa aldatzen du. Labur esan da, argazki bat ateratzea nola begiratu erabakitzea da. Laukiratzea eta angeluazioa menperatuta, asmo jakin bat betetzen duten eta koherentzia eta indar narratiboa dituzten irudiak sortu daitezke. Argazkigintzan, egilearen begirada ez da neutroa, eta hura da benetako sormen ekintza.